Adostokia, orain dela aspaldi sortu zen baliabide bada, adimen emozionaleko formakuntza batean jaso genuen. Adostokia da toki bat, non juteia bi pertsone edo arazo bat utenean, eta hor saiatzen dira adosten iristea puntu batera. Es un sitio en el que los niños aprenden las relaciones, cómo se puede mantener, ¿no? Cuál es mi límite y cuál es el límite de la otra persona. Helburua izango litzake bereien arteko gatazkak, bereiek autonomia maila handiarekin konpontzea. Jutezea mahai bat dago eta hor entzute duzu bestea bere ikuspuntua, gero esate duzu zurea eta saiatzen zera puntu batera iristen non ados gauden biak. Egunean zehar dituzte jarraipen baliabide ezberdinak, horietako bat izaten da jolas garaian dutena, jolas garaia amaitzen den bakoitzean jarraipen baliabide hau bete dute. Taulatxo bat da bereien izenekin eta bakoitzak du bere zutabea. Eta beraiek ixa bat jartzen dute norekin jolastu diren. Eta elkarbizitzarena da eguna bukatzean, jarte dugu arazo bat eduki dugula eta azaltze dugu ze arazo izan den. Que sepan que las cosas se tienen que arreglar y que no se tienen que callar cuando pasa algo. 6 urtetik 12 urtekoentzako bideratzen dugu, baina baita ere txikiagoak ere badute. Que si algo les ha parecido malo, que les ha dolido o que han hecho algo malo, también lo tienen que saber. Baliabide oso garrantzitsua da, datutegi handia dugu, beraien ongizate emozionala bermatzeko, prebentzio lan bat ere egiteko. Saben dónde dirigirse, y cómo y cuándo. Eta ikusten ari gara emaitzak oso onak direla, gero eta jarrera empatikoagoak eta asertiboagoa dituzte beraien artean eta arazoak konpontzeko erraztasuna handiagoa dute. Ondo iruditzen zait, zergatik arazoak konpondu behar dira, porque bestela handiagoa sortu daiteke. Deberían de seguir y deberían de mantenerlo y creo que se está haciendo un buen trabajo con ello.